euskaltegiko ikaskideak euskaldun zarrak dira gehienak, eta nik ez dut ulertzen batzutan euskeraren arauak euskaltegian ikasten ditugunak eta gero kaleakoak ezia kointzitzen. Eta ordu niretzako sentsazio txarra. Digo, porque momentuan klasean gaudenean pentsatzen dut bi hizkuntzik ikasi behar dugula. Eta hori da ez ezkorra, total. I adibidez, kaleko euskeran erderak adapio badaude, eta euskerak arau propioak ditu eta oso politak eta pentsatzen dut oso importantea da dela eta interesgarria dela mantentzea. Eta ezakin nola egingo duzute. Nire parte egiten ari naiz, baina gero ezakit. Eta hori oso interesgarria da, azkenean kaleko hizkuntza da pasatzen duguna. Gehien kostatzen zaitena da batzutan ezakin nondik hasi astea esaldia. Ordena, esaldi batean ordena, hori me vuelve loca. Gustatzen zait. Hitz asko, gustatzen zait pilo bat, baina a ber, adibidez maite mindu gustatzen zait. Nola da maite eta mindu, hitz beran. Nola esaten da, zentsua edo esan nahia, hori. Eta gero gustatzen zaita adibidez aizkora, hitza, da aitz eta gora, formako hile gustatzen zaizkit, oie. Bai. Bai, ega azterketa ezan nire helburua. Agian nik segituko dut ikasten hobeto hitz egin nahi dudalako edo komunikatzeko edo azkenean gehiago ikasten badut irabaziko dut segurtasun ere bai. Baina hor, printzipioz bizitzeko, lasaiago jendearekin harremanak onak edukitzeko eta euskeraz.